Ikusiko dugu nola bilatu galdu duzun telefono bat. Horretarako noski erabiliko dugu kontu bat, eta kontu horretan zure telefonoa egon behar da erregistraturik. Nik erabiliko dut Jose Classroom kontua, eta orduan egin behar duguna da sakatu gure kontuan eta kudeatu Googleko kontua. Behin sartuta, segurtasuna sakatuko dugu, eta jaitsiko gara zure gailuak ailegatu arte. Hemen ikusten dugu normalean erabiltzen ditugun gailuak edo. Eta Windows badira ordenagailuak edo, baina jartzen badugu bilatu galdutako gailu bat, hemen agertuko zait nire telefonoa, Xiaomi Mi. Eta zein den konektatu den azkenengo handiz. Sakatu nahi duzun telefonoan, eta eskatuko dizu noski pasaitza sartzeko eta zirutatzeko zuzarela bilatzen ari dena. Horrengoa egingo dugu, berriro agertuko zaigu telefonoa, eta hemen daukagu bi aukera. Lehenengoa da jo tonua, sakatzen badugu tonua joko du, nez eta isilpean egon. Orduan etxean galduta baldin badaukazu eta argitzen ez baduzu, aukera hau normalean erabiliko duzu bilatzeko, nez eta isila ere egon. Sakatuko dut, eta hasi da jotzen, nez eta isilean egon. Galdu badugu kanpoan eta jakin nahi badugu non dagoen, sakatuko dugu bilatu. Noski, hemen orain bilatzeko egiten ari da bilaketa, gaituta izan behar du GPS. Bestela, ez du aurkituko. Gaituta, eta noski, momentu batean, konektaturik. Leku itxi batean baldin badago, agian, ez du aurkituko. GPS-a aktiborik ez dagoelako. Itxarongo dugu aurkitzen duen, eta bitartean ikustiko ditugu beste bi aukerak. Hemen daukagu jo tonua aukera berriro, eta hemen daukagu babestu gailua. Blokeatu gailua eta amaitu Googleko kontuaren saioa. Sakatzen badugu, Google kontuan ditugun zabalik saio guztiak itxi egingo dira. Eta ia guztiz galduta, ematen badugu telefonoa, egin alduguna da ezabatu gailuko eduki guztia. Eta momentu batean, gailuko eduki guztia, gure argazkiak, kontaktuak eta bar, ezabatu egingo dira. Ez da kargatu, zigazki hemen barruan ez dut izango GPS-ko konexiorik, saiatuko naiz berriro, eta orain bai, ematen du aurkitu duela non dagoen nire gailua. Eta mapan kokaturik dago non dagoen.